Kaixo, ongietorriak berriz ere, arte plastikoetako urrengo bideo tutorial honetara. Gaurkoan, abanguardia artistikoetan barneratuko gara, baino zehazki izan da kubismoan. Eta gu geu, mugimendu honen ordezkari bilakatuko gara ratutxo batean baldin bada ere. Baino, zer da kubismoa? Modu orokorrean esan da, Parisen, 1907 urte inguruan sortutako mugimendu artistikoa da. Kubismoaren ezaugarri nagusienetariko bat, hiru dimentsiotako objektuak zatikatzea eta aldi berean ikuspegi desberdinetatik berriro definitzea zen. Horrela, espazioa, forma, kolorea eta bulumena, hau da, errealitatea desitxuratzen zuten. Picasso, kubismoaren ordezkari nagusiena, Afrikako maskaretan eta eskulturetan ere inspiratu egin zen mugimendu honen ezaugarri formalak garatzeko momentuan. Guk ere halako zerbait egingo dugu, eta gure txantilloia, maskara hauen erara, forma geometrikoekin eta era desitxuratuan marraztuko ditugu. Gogoratu, kubismoari buruz gehiago jakin nahi baldin badezute, hemen, Medialaben, Tabakalerako sorkuntz liburutegian, honi buruzko informazio gehiago aurkitu dezakezutela. Materiala, koloretako kartulina, puterra, errotulagailua, arkatza, kola eta papera. Has gaitezen prozedimenduarekin. Lehenik eta behin, erretratu azkar bat egingo dugu. Arkatza altxatu gabe, guri irudia sortuko dugu. Ez gehiegi preokupatu ederki ateratzen ez baldin bada, edo perfektua ez bada. Azkenean egin behar duguna da, irudi azkar bat eta horrekin jolastu. Ariketa berdina errepikatuko dugu, baina oraingoan erretratua albo batetik marraztuta. Eta irudiak markadore batekin errepasatuko ditugu. Suabe-suabe, eta bordeak ondo definituz. Borratu arkatzaren aztarnak, eta hortxe edukiko genuke gure txantilloia prest. Gure kasuan, irudi hauen kopiak egingo ditugu eta koloretako kartulinetan inprimatu. Zuek inprimatzeko aukerarik ez baldin badezue lasai. Zuzenen, koloretako kartulinetan marraztu eta listo. Perspektiba eta volumenarekin jolasten hasiko gara. Kartulinak hainbat zatitan moztu behar dituzue. Eta ez du guztiz zergatik zehatza izan behar. Azkenen, zati guzti hauek beste oinarri baten gainean jarri behar ditugu. Eta gure irudi berria sortzen joango gara. Irudi berria nola eraiki nahi dugun argi izatean, zatiak itxasten joango gara. Amaitu dugunean, eta nahi izan ezkero, errotulagailuarekin azken ikutuak emango dizkiogu. Eta holaxe, hortxe dugu gure konposizio berria. Jolastu nahi duzute material guztiarekin. Guk geure marrazkiak sortu ditugu eta hauek erabili. Baina kontuan izan, beste material grafiko batzuk ere erabili ditzakezutela. Argazkiak esaterako,
edo forma geometrikoak. Eta nahi baldin badezute, etiketatu zuen emaitzak gure Medialabeko Instagram kontuan. Eskerrik asko beste behin hor egoteagatik eta hurrengo bat arte.